egunon. Oraingoan planoaren adierazpenarekin jarraituz, egingo duguna izango da ariketa bat non puntu bat eta bi bektore ezagutzurik, plano horren ekuazioa bilatu beharko dugu. Ongi da. Bueno, horretarako demagun dauzkagula puntu bat, kasu honetan A puntua, 0, bi, hiru eta bi bektore. Plano horretako bi bektore. V, bat minus bat bat eta W, bi, bi minus bat. Bueno, normalean planoekin ekuazio inplizitua bilatuko dugu, gero erabilgarriena hori izango da ariketa guztietan. Beraz, zuzenen teoriak esaten zuen modua, ekuazio inplizitua bilatu alizateko, ekuazio inplizitua bilatzeko, honako determinantea osatu beharko dugu. Bueno, lehenengo zutabean, V vektorearen edo vektore baten osagaia jarriko ditugu. Bat, minus bat, bat. Bigarrengo zutabean, beste vektorearenak, kasu honetan bi bi minus bat. Eta hirugarrengoan, xken 0, xken puntua, kasu honetan puntua 0 bi hiru denez, xken 0, iken bi, eta zken hiru jarriko dugu. Vale. Eta hori berdin 0 eginez, determinante hori berdin 0 eginez, garatu ezkeo, lortuko genuke, planoaren, biletzen ari garen planoaren ekuazio implizitua. Bueno, vektore hori, determinante hori barkatu garatuz, izango genuke lehenengo gaia bi bider zetaken iru, gehi minus bat bider bi, barkatu, minus bat bider x, bari x, eta gehi bi bider iken bi bider bat, gehi bi bider iken bi. Ongi da, eta beste aldea, ken bi x, ken minus bat bider bi bider zeta iru, da gehi bi bider zeta ken iru, eta minus bat ken minus bat bider iken bat bider bat, da gehi iken bi. Hori guztia berdin zero. Bueno, gogoratu, garatu horretikan, komeni dala letra berdineko edo ezagun berdinekoak laburtzea. Ondaukagu, adibidez, x eta minus bi x, hartuko ditzaken minus x, irekin dauke bi bider iken bi, gehi iken bi, hau da, gehi iru bider iken bi, eta azkenik zetarekin bi zetaken iru, gehi bi bider zetaken iru, hau da, gehi lau bider zetaken iru. Berdin zera. Bueno, hau garatu ezakegu, minus x, gehi iru i, ken 6, gehi lau zeta, ken amabi berdin 0, erroko ditzateke, eta labur bilduz, minus x, gehi iru i, ken gehi lau zeta barkatu, berdin, minus 6, minus amabi da minus emezorte, beste aldea pasata emezorte. Bueno, hemen izango genuke, gure planoaren, pi planoaren, ekuazio implícito.